entzuten ari garen musika asko asko gustatzen zitzaion Txillardegiri, berak jotzen zuen pianoan, entzuten zuen beste pianista, beste pianojole bat joa. Eta hori hautatu nahi izan dugu gure ohiko bilerara irekia emateko, eta irekiera horrekin agurtzeko ona etorri zareten guztioi. Ezaguna bera, baita euria ere, urtero euria esan dugu, eta, bueno, musika honekin eta euri honekin, egia esan da, oso giro zinematografikoa daukagu, ba, gure ohiko ekitaldia egiteko. Zazpigarrena da, zazpigarren urtea da Txillardegi izendu zenetik. Zazpia, bakizue, Euskal Kabalaren zenbakia da, azteen egunak zazpi dira, notak, baita ere, pentagrama batekoak ez dira bost, zazpi dira. Eta zazpien inguruan eraikita dago haizeaz bestaldetik, Txillardegik, Esiliotik bueltatu ondoren, idatzizun zailestezina da, eta eragerian zailkatu ezina, ez? Zazpi horren inguruan gogoratuko dugu, Txillardegi nola juntzen Esiliora, irurogeita amazazpin bueltatu. Pentsa ezazue, 16 urte kanpoan, eta, bueno, juntzenean, iparraldera juntzan, eta hola kontatzen digu Pierre Sarritonek iparraldea juntzen. Horra zen gertatu zitzaidan ni aurri 1960an. Orduko txat alabaina eta ordanik Jose Luis baino 9-10 urte zarrago izanagatik ene, Euletegiko etxea antzinetik ikusten nuen Urtzumendiko gibeletik Asparrenaino etorria zen enparantzaren lehen kusi bat. Ura ere bai, andere, asun esparantzaren hilo bazana. Banekien beraz, Donostiako Jose Luisen eta haren etxekoen berri. Horra zergatik, egun batez... Joan behar izan nitzaion berarekin itxartu dezala, dantzarineako mugaraino bere bila enekotxe txipiarekin. Mugako karabineroen etxola gibelean den ostatuan bera zarturik, urgaineko zubia iragantzun, eta nik eskua eman nion. Eta erakarri Asparneraino, nionek orduan zuzentzen nuen ikastegiraino. Berak postaz bializion Lafitte apaizari, herria zuzentzeko zuenari geroztik eskuratuko daukadan, karta erraiteko astero Baionatik Donostiara bialtzen zitzaion astekaria, oraindanik helerazi zaiola Asparneko Lizeora. Nik eskatu nion berehala azedin gure ikasleen irakasle izaten, eta gure orduko ikasleek aitor lezakete gaur daño ze matematika irakasle miresgarria eskaini nioten. Baina laster, Txillardegi bera eta haren laguna Benito del Valle zana, anaia zenarekin, Jean-Baptiste Gotor enpresa sortua zuena kanporatu nahi izan zituzten, eta Txillardegi lehenik klandestinitatean sartu amorotzeko apezetzean, haren familia Angelun zegoelarik eta gero Pariserat eta Belgikaraino joan behar izan zuen, eta horra zergatik Dualdek kantatu bezala, ama Euskal Herria baldin bada, euskaldunak oro anai arreba garen. Hori ez omen da egia osoa hemengo ustez euskaldun batzuk, zeren Txillardegi ez dute ikusi ere egin nahi izan. Bai? Bueltatu zen, Endaiatik Anbarna. Eta Antigua honetan berriro elkartzen gera, bera gogoan izateko. Oroigarri liburu bat atera dugu, liburuzka bat, guain ari dira azaltzen, 5 eurotan laguntzeko egiten ditugun ekitaldi hauek, eta ekitalde honen muina besteak beste hauze da, gogoratzea bera eta behar bezala omentzea. Beraz, orain dantzariek aurrezko abestuko diote eta lor eskaintza egingo zitzaio horma irudiaren aurrean gure Txillardegi.
beste, euskara batuaren gurasoetaroko bat da. Aurreko urtean, 2018, euskara batua ustez 50 urte bete zituen euskara batuak, baina hori da euskaltzaindiak onartu zenetik. Esan behar da, euskaltzaindiak onartu zuena izan zala, aldez aurretikan, 1974an euskal idazkaritzak izandako lan bat. Lan horiek egin ziren 4 urtetan zehar, Baionan bildutako euskal errefuxiatu batzuk eta bertako euskartietako ordezkari batzuk. Horietako bat izan zen gaur euskaltzaina eta aspaldin idazlearen Janudaban. Janudaban kontatuko dugu euskara batuaren historia, barne historia, komunikabideetan eta liburu ofizialetan oraindik ere behar bezala kontatu izan ez dana. Mila esker, Janui. Segurotik etorria Donostiko Antigara. Irotarez hasiko duzu elegeni. Egen hon, zentegunak eta gaztik. Xagarrak eta bestik. Egia erran, usatu solaza amira egertu dintzen. Usatu solaza hau duzu. Egen hon, zentegunak eta bestik. Zaharrak eta gaztik. Baina. Pensez dut besteik ez dela. Unik baizik lebe. Baina borgatzen duzie, gue aitzineko eskaldunak zuin nekez elgestatzen zien algaren arti. Eta oano Donostian zerbait albidetzen zikezien. Eibarreat zoatzilaik industriako beharrentzat, ene aitzineko elibate, Eglibati behartu ziesen espainiulez edo gazteleraz, gaztelanoz, gaztelano txar batetan elbestatzen. Ordien bogatzen duzie euska batu baten beharra bazela, amokatik eta euskaldun guzek algar entelega genezan espainiulez edo frantsesez aigabe. Ara, lasai, orai batura pasatuko naiz. Beno, ulertu duzu, bai, benetan batuaren beharra batzela. Eta, ene aurretik mitzatu denak erran duen bezala, edo esan duen bezala, etxi erdik dugu, benetan eta egiazki, euskara batuaren aita. Eta nik horren froga edo proba, dakarkizuet. Zeren, txiardegin laguna izan bainitzen lehenbiziko lan horretan. Eta hori gertatu zen, hirroita lauko ikast urtean. Zortzi hilabetez astero bildu ginen, zortzi lagun. Lau hegoaldekoak, lau iparaldekoak, eta euskara batuaren lehenbiziko urratsak eta pausoak. Biltzar horretan finkatu ziren, behaz, euskara baturako lehenbiziko bideak eta pausoak. Lehendabizi grafia batua. Gero betina bidea. Hirugarrenik, bi atitz lagutzailean lau denbora beharrenak. Eta azkenik, hiztegi txiki bat, atxe letarekiko hitz amana batekin. Eta atxe letra hori oso polemikoa izan zen, batzuek zioten, atxek eran nahi zuela, eta itxura batzuk ere bere aldeo zituen, zen txiardegi etakoa zen, demora hartan. Dina dela atxe hori emeki hemen txartu da, eta han pixka bat kendu. Han hitz guzietan baginuen atxe bat gutienetik. Adibidez, Haritxelhar izenean,
eta han pixka bat sasia muriztu dugu, muriztu. Eta besterik zer erran, ba, errepikatzen dut, Txiarregi Bela Benetan, han egin zuen lanari esker, Euskara Batuaren baita. Eta gero, Lafite Faiz Euskaltzainak doziera Euskaltzaingiari pasazio. Eta azkenean, 14 urteren buruan, Arantzazun, dozier hori gauza guti aldatuta onartu zuten, Euskaltzaingiak onartu zuen, eta ofizial egin. Baina geroztik lan asko egin da Euskara Batuaren bidean, eta oraino egiten ari da Euskaltzaingian. Txiarregi bere aldetik ez zuen sekulan etxitu, beti aurrera egin zuen lan horretan, eta bere ekarpen kritikoa Euskaltzaingiari ekarriz. Beraz, Euskara Batuaren aita, baina badakigu. Aitak aurra ez du berak bakarrik egiten. Eta ez du osorik egiten naski. Hasiera emaiten dio, pizten du. Eta gero amari dagokio lan luzeagoa. Baina, zinezko aita bat beti hor dago amaren laguntzaile. Txiardegiri biak zordizkiogu, lehenbiziko pindara, hori gabe aurrik ez baita sortzen, eta gero bere lanez ama Euskaltzaingiari ekarri zion haskuri kritikoa. Nahiz bien arteko ezkontza, zoritxarrez, huts egin genuen 80. Urtean, oso gutiz. Orain, lehengo Euskaltzainak joanik, saguni, bakarra gelditzen naiz, aro hartakoa, beste kide batzuk daude akademian, eta Txiardegiri diogun zorra kitatzera lehiatzen gara. Ber urratsa egin behar luketen ikuste, gainerako Euskal Instituzio eta erakunde publikoek merezi baitu, beraz, hala beti.